duela 4 urte hasi ginen antolatzen, eta gure ikastetxean osasun arloko zikloak ditugunez, garrantzia ematen diogu osasuna sustatzeari. Orduan pentsatu gendu naturaltasunez, egunerokotasunean txertatzeko, bi arlotan lantzea. Alde batetik elikadurari garrantzia emanez eta bestetik ariketa beti sustatuz. Gaur goizetik egunari hasiera emango diogu gosari osasuntsu batek duen garrantziaz, hitzaldi bat emanez, ondoren elkarrekin gozaldu dugu, eta gero gorputza mugitzea tokatzen da. Zumban arikera orain, eta ondoren futbito txapelketa antolatu dugu ziklo desberdinen artean. Bigarren mailako ikasle asko praktiketan ditugunez, ez daude hemen, baina gainontzeko guztiekin 180 bat ikasle elkartu gera gaur gosarian. Dena beteta zeon, mai guztiak eta oso politia atera da. Eta gutxi gora bera hoi da, ikasle gehienak ari dira parte hartzen, 180 bat ikasle. Egun osasuntsua ospatzen, asteak goizeko 8 gosari batekin, eta geho 11 eta 4 jaztea zumba eta gero dago futbola. Da egun osasuntsu bat, guztiok ikastolan gauden guztiok egun osasuntsu batez aprobetxatzeko eta disfrutatzeko, aigia bukatzen ja ikastolan eta azterketakin, eta estres pixkat kentzeko eta ondo dago lagunekin denbora pixkat pasatzeko eta ondo dago. Ondo etortzen da, ze azkenean bai anorexia eta bai obesitatea ez gertatzeko, ona da ondo erikatzea eta osasuntsu bizitzea kirola egiten da elikagai egokia janez. Praktika jarri egu eta esaten den bezala adibidez garena jaten degula eta jaten duguna gara, adibidez jatzen baldin badegu osasuntsu eta elikagai osasuntsua janda, adibidez deporte pixkatin da, ondo tasanu biziko gineateke asko zobeto. Sedentarioa eta gauza horiak enduta bai. Aldana itea dauena eta ondo pasatzea ere bai. Gehiengoa hori ondo pasatzea eta disfrutatzea estresak entzeko eta hori.